Hasi musika tresnak afinatzen eta erakutsi zure trebezia musikala banden leia txapelketaren 9. edizioan. Irabazleak disko bat grabatu eta ekoitziko du eta hori gutxi balitz, Bilbao BBK Liven eta Bartzelonako Euskal Herria zona jaialdietan joko du. Izena eman bandenleia.eus webgunean urriaren 22 baino lehen. Lagunen eta jarraitzaileen botuek erabakiko dute irabazlean orden. Beraz, zabaldu zure musika eta bete zure ametsak. Ez utzi pasatzen aukera paregabe hau. Parte hartu!